Nire izena Julen Pradosa, Tolosaldako Lanbide Heziketa Instituton ikasiet, metalera ikutzen zikloa. Zikloa dijoa metalen konformazio eta eraikuntzen arloan, eta emate genuen bai praktikoa eta bai teorikoa. Praktikoki emate genuen tailerren bai konformatu, montatu eta soldatu. Teorikoki emate genuen bai kalidade aldetik eta metala zeuzkan propietatek, fisika pixkade bai eman genuen, eta diseinuko puntuketa eman ditugu. Ziklo honetan gehien gustatu zaitena tailerra izan da, soldadura eta muntaiakin erlazionatuta zijoazten lanak. Ni praktikak Kadinox enpresan inditut, ikasietenakin guztiz erlazionatuta dago, zatik tailerren naho lanen, montaian eta oso gustoa. Lanpostu honetan gehien bat ibiltzen naiz montatzen, neila piezak ekartzeizkiate konformatuta, eta nire lana da montatzea, punteatu eta gero noizben kare bai soldatzen eta ibiltzen naiz. Ikasietetena guztiz erlazionatuta da, guain iten nahi naizen lanakin, zatik hemen ikasieten guztia guainan erabiltzen nahi naiz, eta ikasen nahi naizenakin esperientzia lotzen nahi naiz eta gehiago ikasen. Praktikak eta iteko ikastetxe beti lagundu indit, enpresakin eta erlazion jarri zian, eta guendik erlazion mantentzet, FZ-teko arduradunak noizben kadeitzea eta ber guztuan naho lanen eta bidena. Zikloa bukatu nun eta praktika bukatu nitunen segin nahi nun lanenan, eta kontratu bat intziaten urtebetekoa eta guztua lanen. Guantxe bertan gure enpresan emakumeizkoik ez da lanen, baina nik uste gustatze balin bazaio eta pres balin badago ikasteko eta gogokin nahitzeko egozeinek itea gukela. Nire gelan egon emakumezko bat, unibertsitateako ikasi zuen eta gero modula bitea erabakizun. Zugun segidoin, baina oain nahi da ateatzen, bukatzen nahi da, eta guztua daule emateu. Nik gonbidatuko nituzke emakumeak hau ikastea eta bai beste dozein ikasteko gogokin eta hola balin badago, eta gustatzen balin bazaio lana erresa da eta guztua hitzezea. Esperientzi bezala, nahi behintzat asko aportatu dit. Zatik gustatzen egiten lan bada, guztua hitzea lanen oso importantea da. Netzako lanbide hiziketa da praktikoa eta oso betegarria pertsonalki. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.